Hasieratik, beti defendatu izan ditugu gizarte eta ingurumen ekimenak gure komunitatean. Aldaketa bultzatzera eta kontzientziazioa zabaltzera bideratutako ikuspegia da gure lanaren giltzarrietako bat. Salto Ecosystem azten doan enean, guk gizartearekin dugun konpromisoa ere areagotzen ari da. Eta bete egingo dugu Salto Fundazioaren eskutik. Gure helburua mundu mailan eragina izatea da. Garapen komunitarioa eta gizarteratzea sustatuz, eta kirola aldaketaren katalizatzaile gisa erabiliz. Azkarrago korrika egin, pedalei denbora gehiago zeragin, amets handiagoak izan aldaketa iraunkorra ekartzeko, hori da gure leloa. Salto Fundazioak aldaketa piztean eta aldaketa eragileak indartzean jartzen du arreta. Eta gizarte laguntza eskaintzen du modu aktiboan, kirolaren bidez, inklusioa, berdintasuna eta aukerak sustatzen dituzten ekimenak antolatuz. Komunitate behartxuetan hezkuntza, osasuna, kirola eta ongizatea lortzeko xedean aurrera egin ahala, eraginez beteriko etorkizunerako bidea urratzen ari gara. Elkarrekin gure komunitateak eralda ditzakegu. Elkarrekin aldaketa piztu dezakegu. Elkarrekin etorkizun inklusiboagoa eraiki dezakegu. Salto Fundazioa. Beyond Sport.